Airean goaz orain Donostiara. Zazpi eta erdiatean zen astekoa, Donostia 2016 gunearen inaugurazio ofiziala. Hain justu ere, orain txuarte, suhiltzaileen egoitza izandako eraikinean jarri dute. Nahiara gago, Donostia, arratsaldeon, hasi alda jaia? Arratsaldeon, Xavier, hasi da bai, eta nola gainera hemen ikusten duzue suhiltzailearen autoa, eta hor goitik eskailera zabaltzen ari dira, eta bertatik suhiltzaile bat jetxiko da arraunarekin, testigua pasatzeko izan ere zuk esan duzun bezala, orain arte hau suhiltzaileen egoitza izan da, baina Xabi Pai arratsaldeon ja ez da suhiltzaileen egoitza, zer ukiko dugu hemen? Ez, hain zuzen ere, orain arte egoitzan izan dako suhiltzaileek azkenengo agurra egingo diote orain gure etxea denari, eta hemendik aurrera, hau Donostia 2016-ren bulegoa izateaz gain, Donostia 2016 proiektuaren esperimentaziorako gune, laborategi, erakustoki gune izango da azken batean, 2016 gunea izan nahi dugu. Xavier, gainera jakin hau bisitatu nahi baduzu, badakigu aste barruan lanean gaudela eta asteburuan ateak zabalduko dizkiozute publikoari, ez da? Zer ikusiko dugu hemen? Bai, hala da, gaur berez egiten dugu nolabaiteko irekiera ekitaldi ofiziala eta postekoa da neurri batean hainbeste jende izatea, 25 ordezkari izatea Europako kultur hiriburuetatik edo 4 ordezkari instituzionalak lehenengo aldiz elkartu eta ikustea proiektu honen inguruan eta bihartik aurrera egingo duguna herritarrentzat irekia etxe barrua ondo ikusteko eta ezagutzeko aukera izango da. Gure proiektuetatik abiatuta, besteak beste altzoko handia ikuskizunaren txotxongiloak Nestor Basterretxeak egindakoak erakusgai daude barruan, eta Asier Zabaletaren dantzarekin adibidez oso fusio polita gertatuko da, Olatz Beobideren antzerkiarekin, Koldo Amestoi, hainbat artistak azken batean, bizitza emango diote etxeari eta erakutsiko dute izan nahi duen hori azken batean. Esperimentaziorako gune bat, sortzeko gune bat eta elkartzeko gune bat. Aizu, sekulakoa zaudete hemen antolatzen, ikusten dugu eskailera hori gora eta bera dabilela, eta arrauna entregatuko duzute, zergatik arrauna? Bueno, nik esango nuke, Donostiak kasu honetan ezin hobeto erakusten duela, beti izan da, une horretan ikusten den arraun horrekin, ur gaztia eta geza elkartzeko tokia izan da. Errekak hemen aurkitzen du itsasoa. Biak dira ur, baina biak urrez berdin, bat gaztia besteak geza. Gure proiektuak elkar bizitza sustatu nahi du, eta alde horretara egin nahi dugu arraun, ur bioiek elkartzeko. Horregatik beraz, une honetan, gure zuzendari Pablo Berastegik eta alkateak, presidente dana gure fundazioan, arraunari heltzen diote, arraun egiteko elkarrekin aurrera. Eta, bueno, orain, hau ikusten ari gara, baina festak luz iraungo du noski, zer daukazute antolatuta gaurkoan? Bai, gaurkoan guretzat, esan bezala, oso une berezia da, Europako kultur hiriburuen presentzia handia dugulako, egun hauetan bilerak egiten ari gara beraiekin harremanak sustatzeko, eta Europako kultur hiriburuen inguruko hausnarketak egiteko, baina gaurkoan egingo duguna da, gure ardatz nagusien berri emango dugu. Bakea, ahotsak eta bizitza izango dira gure ardatzak, gure itsasargiak, eta horien berri ematen hasiko gara. Gaur jakina modu artistikoan, Rafael Amargo, Ayer Beobide, hainbat artista dira gaurkoan parte hartuko dutenak. Eta koktelare bai, Xavier? Eta... Xavier, badakizuri ere koktela asko interesatzen zaizula eta badakizunik, ez nukela galduko, mila esker gurean izateagatik. Eta Xavier, bihar gehiago hemen txegatzen naiz, aio! Eskerrik asko Naiara eta eskerrik asko Xabi Paiari ere azalpen guzti hauek emateagatik.